Honen aurrean bideo lehiaketa aurkezteko elkartu gara gaur hemen Ainhoa Aiartza, Estibi Bideo Eskolako ordezkaria eta nireu, gainera euskara zinegotzia. Iaz, inoiz baino gazte gehiago hartu zuen parte, 10 bideo aurkeztu ziren guztiak originalak, eta 10 bideo horietan 32 gaztek hartu zuten parte. Esan bezala, ordura arteko parte hartzerik handiena izan zen, eta aurten ere espero dugu gutxienez maila berari eustea edo inola aldera marka hori ere hobetzea. Euskararen erabilera sustatu nahi dugu eta badakigu horretarako errezettarik eraginkorrena bat eta bakarra dela, erabiltzea. Esan bezala, Ainhoa dut ondoan da berari emango diotitza lehiaketaren oinarriak aurkezteko. Euskara hutsezko lanak kaleratzea nahi genituzke lehiaketu honen bitartez. Esan, beraz, hizkuntza, erabiliko duten hizkuntza euskara izango dela. Hotsa, musika edo erabiliko den beste duzen elementu grafikotan. Gehienez, 15 minutuko lanak izango direla, kredituak barne, eta lehiaketara honetarako sortutako lanak beharko duten izan. Genero edo zen, eta gaiara libre izango da izan daiteke elkarrizketa, dokumental laburra, bideoklipa, bideartea, animazioa, nahi duten generoa landu izango dute beti ere. 2 modutara aurkeztu izango dituzte lanak, Andoain Udaleko euskara zerbitzura bertara ekartzea, goizeko 8:00 ordubietara, edo bestela Miami Bridge deituriko e-mail posta bidez, non pisu asko onartzen duen, bertara bideratu daitezken lanak. Bertan ere agertu beharko duen informazioa egilea edo egileen, izan daitekelako bakarka edo taldeka lanak aurkezteko aukera, gehienez 2 lan aurkeztu behar izango ditu pertsona bakoitzak. Esan bezala egilean izena, jaiotze data eta Andoainekin duten harremana. Beti ere bizi lan edo ikasi Andoainen egin beharko dutelako kontaktu bat, beraiekin harremanetan jartzeko kontaktua eta bideo edo lanaren izenburua. Era berean, aurkeztu beharko diren artxibo motak, formatoi dagokionez, MOV, MP, FLV edo Windows Media Video formatu izan daitezke, eta bere izmenari dagokionez 1980 bider 720p edo eta 1980 bider 1080p. Era berean, informazio gehiago nahi badute, oinarriak jaso eskurriak daude, edo bestela irubebikoitza ondaindarraeuskaraz.eus webgunean izango dute eskura, eta edo zein duda edo argitzeko ere, euskara zerbitzua bildua ondain.eus emailera edo postara bidali dezakete. Lanak aurkezteko azken eguna urtarrilaren 31 izango da, 2019ko urtarrilaren 31, beraz 2 hilabete inguru badituzte lanak aurkezteko. Sari banak eta otsailaren 14 lehenengo da, ostegunez arratsaldeko 7:00 Basteroko ekitaldi aretoan. Epaimahaia ere osatzen duten 3 kideia erabakita daude, Jose Felipe Osmendi telebista eta bideoproduktorea, Juanjo Elordi zine zuzendaria eta azkenik Jone Larrañaga kazetaria. Egun horretan emango dira ezagutzera epaimahaiak aukeratutako edo bozkatutako 3 lehen sariak edo 3 lehen lan aukeratuak. Lehenengo saria 200 € izango da, bigarrena 100 eta hirugarren bat 100 €. Horretaz aparte ere sari gehiago ere banatuko dira. Eta besterik gabe, animatu gazteak parte hartzera, uste aukera politia dela, Andoaingo gazteriak beraien ikuspuntua eta kontatu nahi dituzten historiak euskaraz kontatzeko, gu eskuzabalek izango gara lanak jasotzeko, eta besterik gabe zuen lanak espero dugu.